Pidezporok eta bai botoz gaude, Zubietako eskolan, Borobilea, DVD-a, aurkeztera etorri gara. Zehazki, hemen joan den ikasturtean, grabatu genuen klipak erakustera. Bost izan ziren. Aipatuko ditugu. Lehenengo izan zan Jeronimo. Bigarrena izan zan Sentimentuen txokoa. Mukitxu. Nora nahi nua eta... Gorra korri ez! Marimore. Marimore. Ara, horrela esan da nahikoa gauza arraroa dirudi. Baina guztia hitz batek borobiltzen du. Borobilean. Bai. Borobilean esaditzen gara elkarrekin, bai etxean, bai eskolan, bai kuadrilan, eta bai eskolan, eta lagun artean, elkarren minak, posak, tristurak, partekatzeko. Hori da. Nola baita horrela, adosten ditugu, gurekin, elkarrekin, bizikidetza lantzeko arauak. Hori da. Izan ditzak egun tirabirak, bakoitzak dituen beldurrak, guztia borobil txikietan konpontzen dugu, eta handiek ere borobil handietan berdina egin lezakete. Gula mona Josefina dio, borobil txikiak eginez, arazo txikiak konpontzen direla. Eta borobil handiak, arazo handiak konpontzeko munduan gertatzen direnak alegina, ez dakiz ema borobil bat ditugu, baina txikitik hasi behar dugula mundua konpontzen, alegina. Borobil txiki askokin, handia konpontuko ditu. Eta hori kantuan dantzan eta kasu honetan bideoklipa grabatzen. Bai, iazko ikasturtean Zubietako eskolan azkeneko 3 hilabetean landu zuten bideoklipak eta antzerkia nola egin eta nola egin grabaketak eta aktore lanak, baina kameraren atzetik. Zeintzuk ziren beharrak, ze kantu erabiltzen zen, zeintzen pailazoaren ogibidea eta nolakoa zen, sormena nola lantzen den, kantak nola prestatzen da antzerkian. Hori guztia 3 hilabetez landu zuten, txiki-txikienetik hasita, LH 3 bitartean. Eta orain hori dena partekatuko dugu Zubietako lagunekin, txikiekin eta ondiekin, haiek izan baitira, bideoklip bauen protagonista. Pero, hemen gaude, opa Zubieta, horre azpiko kroketa. Borobilean!